Teiztian, errandauziet, pues, propia. Hori behinoan itzaz giau. Baze, ambiente giau, herri bakotxean. Hor ez da ja. Horiko festak ez dira dause. Bai alen, hombre, eskonduak eta guzia, nola animatzen zire, hor ez duzia bat erikusko. Herriketan ja. Ta gazteria, ez dara egunaz batre. Ez da giri, lomas gabaz. Ta gabaz ez du ikusten. Buhaten gira txitra, pues adios. Horiko festa nik ez ditu kontatzen, festa. Bai ordukoa bai. Ordukoan ekartzen ze orkesta bat ona, eta bazituzte beren tenorea, baina goizan atratzen zire bailable ematen zute orkesta, herri guztitik una pastondoan, eta gero bazkalondoan hartxaldean baitare beren tenorea bazituzte orduak, bai. Zortzietik amarrakartio hartxaldez. Eta gero horon batetik irurakartio gabaz. Bai. Festak ongi izaten zire orduan, ja no creo. Ongi. Eta, pues, gori. Eta apezak? Apezak eta baileak eta... Bueno, pues apezek badakezu. Apezek apez. Pues gala. Ona ez zitzai gustatzen plazan Elisen kontra bailea. Eta, baina, bueno, pues, ez bizegiako medioik beharko zute aguantatu. Baina ez gotik. Eta San Miguel erranduzie, San Miguela bazen bertze kontu bat. Baina, jauek gorretxire... Bai, nolakoa zen? Brujak txire. Ez. Brujak txire. Pues, akaso hori berean pasten dira zera berbero, eta ez ditu usatzen, eta jazta. Pues gori ere gala izan zen. Pues faten zire, zeminesako, seguro San Miguel errantzuten bezala, eta gero pues, mutikoa baitare. Eta pesa sakintzu gori. Eta, bueno, pues, apesaba fantze goiti o San Miguela, altoitra, plangarri. Eta, bueno, pues, bat heldu mentze beiti, aragonesa ze, por cierto. Eta aragones garek ona bezari. Hola, usartan miniko, usa, deitzen gran, Señor Martín, deitzen ze, usa Martiniko. Hola, usa Martiniko. Gero juerga bazute gorrekin. Eta pesaba bere bidean, esto y que el otro y que pasa ahí, y hay que poner orden eta kontu gostra fantze. Bazun unik apezua, baina anitz ondorean, apez gori bai, zondu idongi. Zereko gorgoa zire, bianea bator bastante abertzea aburren zaude. Bai.